Arratsalde on danori, buenas tardes a todas y a todos. Un día más, una tarde más de este 14 de abril, aquí con todos vosotros desde el Urdaibai Bird Center, desde la Reserva de la Biosfera de Urdaibai, para pasar un ratillo con vosotras y enseñaros algunas de las maravillas que tenemos hoy en estas marismas de Gautegui Arteaga, de este pueblito a 5 kilómetros de Guernica, donde nos encontramos nosotros y donde en estos momentos un milano negro, como podéis ver, nos está sobrevolando y nosotros siguiéndolo con la cámara. Arratsalde on danori, gaur ere beste egun polit batetan hemen zuek guztiokin Urdaibai Bird Centerretik, Urdaibaiko biosfera erreserbatik osteratxo bat egiteko, konkretuki Gautegi Zearteagako txoko honetatik. Oraintxe gure aurrean miru beltza gure gainean dantzan. Buenas tardes también a toda la gente que os estáis conectando ahora mismo en el chat. Bueno, buf. Buenas tardes hasta Galiza. Buenas tardes a Cataluña. Buenas tardes a todos. Arratsalde on danori, Cáceresera, Etxebarrira, Bilbora, Sondikera be bai, Santurtzi, Madrid, Gasteiz, Vitoria, Zaragoza, Beasain, Durango, Donosti, Fuenlabradara, hasta Lucena, Esparreguera, toda la gente que nos seguís de Majadahonda, Etxarri Aranatzera ere besarkada handi bat. Arteagara noski, Gautegiz Arteagara, Gironar arte, Bañeresera arte, Frantziara, Granja de Torrehermosara. Aquí un montón de gente en este momento también con nosotros y preparados para este recorrido que vamos a hacer hoy también, esta tarde preciosa de primavera. ¿Veis cómo ha quedado el cielo? Rastros de algunas nubecillas por aquí, pero prácticamente despejado. Eso sí, está arreciando el viento y normalmente aquí en la costa siempre nos entra a las tardes este viento, esta brisa, que a veces es más que brisa, que lo que hace es que tampoco deje subir las temperaturas tanto, ¿no? Ahora mismo en la estación de Euskalmet que tenemos en el tejado tenéis 19 grados, podéis ver ahí. Unas imágenes preciosas de toda la zona también interior de Urdaibai que se puede observar desde aquí. Una reserva de la biosfera maravillosa que os recomiendo a los que no conozcáis, vengáis a conocerla cuando termine el confinamiento, cuando nos podamos mover y podamos disfrutar. Un saludo también muy fuerte hasta Durangora, Igorrera, Arratiatik be bai idazten dauskue. Ah, bueno, bai, Igorretik. Y cómo no, hasta Uruguay, hasta el otro lado del charco, que también os seguís desde allí. Un saludo para Ernesto. Y aquí estamos, nos hemos acercado un poquito a observar el interior de Urdaibai, ya que muchas veces cuando nos acercamos también se ven rapaces, como hemos podido ver, a ese milano negro y a veces al águila culebrera, que suele estar por estas laderas, e incluso a ver, un segundo. Incluso, como nos pregunta Ivonne, a ver si hasta aquí llega el alimoche o saizuria en euskera. Y sí, Por esta zona se le ve. Hay incluso un lugar donde intenta año tras año criar, pero que siempre suele tener alguna molestia. Aquí veis la ermita de San Miguel en el monte Ereñozar, lugar donde es una gozada para ver sobre todo rapaces migrando, y sobre todo estos días buitres leonados, alguna limoche, el águila culebrera, como he dicho, milanos negros y milano real también, todavía alguno que queda, pero que ahora mismo me preguntan a ver si se ven abejeros. Abejeros, sí, ya se han visto alguno. Y bueno, comentaros que aquí en la reserva cría el halcón abejero. Sabemos algunos bosquecillos donde cría. Una especie singular, ¿no? Que se alimenta. A ver si encuentro alguna foto para que os hagáis una idea los que no conocéis el halcón abejero. Una especie que se alimenta prácticamente de himenópteros, de abejas, avispas, avispas sociales o abejas sociales. Pero sobre todo de abejorros y avispas que encuentran los nidos y los va acabando con sus garras. Y bueno, tiene unas adaptaciones increíbles a la picadura de estos insectos. Kaixo también hasta Erentxun, en Álava hasta Baracaldo, Getxo, Orduñara, bueno, desde Asturias, por ejemplo. Y a ver si encuentro el... A ver... Un segundo. Ti, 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 ti. No, pues ahora... También nos comentan aquí a ver si se cargan las avispas asiáticas. Y sí, se han hecho unos estudios, además quizás el axente desde Galiza nos puede decir, ¿no? Porque se han hecho en varias zonas de Galicia un seguimiento de nidos de halcón abejero, o de abejero, ahora ya no sé seguro cómo es el nombre, y se ha visto que llevaban una cantidad terrible de larvas de avispa asiática, esa avispa que es invasora, que está entrando a unas maneras increíbles, sobre todo aquí en el norte. Sé que ya está llegando por Cataluña, en Tarragona ya la están teniendo y está su camino hacia el sur. Aquí nos dice la gente que ataca a las velutinas. Sí, sí. Y a ver si encuentro, que creo que tenemos que tener aquí alguna imagen. Pues mira, estoy intentando buscar fotos del abejero, pero en este momento no me vienen a la mano. Sé que tenemos, pero no sé seguro. A ver. Intentaremos ir por otro lado. Y sí que tenemos ahora mismo encontrado alguna foto chulísima sacada desde el mismo centro. Y os voy a enseñar aquí, ahí lo podéis ver. Esta preciosa ave, ¿veis qué ojo tiene? En la silueta, cuando está volando, parece una hoy parece un ratonero, pero el cuello lo tiene mucho más alargado en forma de triángulo y es increíble. Y las adaptaciones que tienen, todas las plumas que tienen sobre el pico, la cera del pico, que le protege de las picaduras de todas esas avispas, y unas plumas totalmente imbricadas, y las patas, como aquí veis, unas garras terribles, no para cazar, sino para poder escarbar buscando esos nidos de, sobre todo, himenópteros sociales que suelen criar en el suelo, y para poder pillar sus larvas, e incluso, como hemos comentado ahora mismo, las vespas velutinas o las avispas asiáticas que tantos problemas están causando, por ejemplo, no solo a los apicultores. Nos tenemos que dar cuenta también que esas avispas se alimentan sí de abejas, pero también de otros insectos que viven en el entorno natural, solo que muchas veces nosotros nos damos cuenta, pues lo que nos toca nuestra economía también, ¿no? Aunque no nos damos cuenta, el daño, por ejemplo, que están causando en otras abejas sociales silvestres y en otros insectos que están en entorno. Unas avispas, las asiáticas, que tienen que comer cantidades ingentes de proteínas que las sacan prácticamente de esos insectos que van capturando, ¿no? Y por supuesto, entre ellas, la abeja doméstica. Os voy a enseñar también cuál es la silueta de esta ave. Aquí veis este abejero, que muchas veces podemos confundirlo con los ratoneros. Aupa hasta Hospitalet. El miñato abelleiro. El miñato abelleiro en galego. Y a ver si la encuentro. El aligot vesper, en catalá. Una preciosa ave que cría también por este entorno. Bueno, vamos a seguir con esta visita en la que os tengo que comentar que la marea está baja, por lo que las espátulas y algunas aves que suelen frecuentar esta marisma, pues en estos momentos están en el estuario exterior, que un compañero nos ha comentado que ha podido ver allí. Y nos comenta además Enrique que no es una falcónida, no es de la familia de los halcones, ¿no? El halcón abejero. Me preguntan a ver cómo puedo memorizar tantas aves. A mí me gustaría saber cómo memoriza la gente tantos nombres de futbolistas. Que a mí eso sí que se me hace imposible. Ahora, las aves, pues bueno, es según lo que te gusta también, ¿no? Y a mí, por ejemplo, el memorizar las aves, pues, no se me hace difícil. Ahora, uff, no me pongáis a hablar de futbolistas porque, uff, ni de fútbol. Os puedo retransmitir estas imágenes de la laguna y de repente, pues, cuando aparece una focha y de repente viene otra, se pelean delante del archivo, claro, pero en principio es lo que vamos aprendiendo, ¿no? Y aquí antes, cachis la porra, hemos podido ver, creo que No sé si, a ver si puedo encontrarla. Justo un poquito antes de venir aquí, me he acercado hasta la marisma, hacia el observatorio que tenemos. Hemos podido observar, aquí está, aquí están. Chan, chan. A ver, una. Ah, no, hay una. Mira, a ver, a ver, a ver, a ver. Que aquí estoy viendo más marcha. A ver, aquí detrás de los juncos hay también una garza. No sé si es una garceta grande, si es una garceta común, pero vamos a acercarnos hacia la izquierda porque creo que está la garceta grande que hoy a la mañana hemos podido ver. Aquí está, aquí, sí. Aquí vemos a esta garceta grande. Aquí le podéis ver. Todavía sigue con su tarde de pesca ahora. Esta garceta grande, preciosa, que ha aparecido hoy a la mañana. Ahora mismo es que está mirando para arriba. Eso suele ser señal de que algo está pasando en el cielo, que muchas veces suele ser una rapaz. Y se le ve ahí que está mirando para arriba. Nos preguntan también a ver de qué se alimentan las aves que frecuentan Urdaibai. Esto sí que es un gol. Mira, Aguja, me gusta. Esto es como un partido de fútbol y aquí el gol ahora lo ha metido esta garceta grande este día de hoy. Y creo que tiene un acompañante por aquí atrás que me voy a acercar. Pero bueno, primero os voy a comentar qué es lo que comen. Pues esto, antes a la mañana he comentado que es un restaurante para todo tipo de aves y para todo tipo de fauna, por supuesto. Está la parte vegetariana, donde se acercan, pues, esas aves que comen vegetales, ¿no? Incluso veganos estrictos, además. Tenemos aquí la focha. También hay aves que frecuentan la pescadería, que por ejemplo aquí tenemos enfrente a esta garceta que hoy a la mañana se ha dedicado a comer marisco, que son quisquillas, y cómo no, unas anguilas, una preciosa anguila, era pequeñita, pero bueno, se la ha comido, y algunos alevines de mubles o corrocones o lisas también, que les llamamos aquí, ¿no? Bueno, lisas aquí se les llaman corcoyac, mubles también, la sunak. Luego, cómo no, están pues todas unas aves que también son omnívoras, que comen un poco de todo. Hemos visto, por ejemplo, gallinetas alimentarse sobre todo de vegetación, vegetación emergente y tal, pero también hemos visto carroñear en peces muertos, ¿no?, que estaban en la esquina, ¿no? Y aquí vemos, ojo, es, si no sabemos que está aquí, pues casi, casi, prácticamente sería imposible seguirla, ¿no? Un ave preciosa que se viene extendiendo desde el este de Europa durante años y ahora mismo la podemos ver aquí en la península, incluso en cría. Y ahora mismo pasa por aquí abajo una focha común, un demo negro en galego, y al fondo se pueden escuchar los ruiseñores bastardos, o el cetia ruiseñor, que ahora le han cambiado el nombre. Estas fochas que están sonando al fondo también. Y ahí estamos viendo a la garceta grande que estaba, pero me gustaría ver la otra garceta que hemos podido ver, que no sé si era garceta, era garza, que estaba escondida por aquí atrás. Pero nos preguntan a ver si está en puñico y negro. Aquí está. Pues sí, sí que ahí va. Pues mira, se trata de otra garceta grande. Tenemos dos garcetas grandes y fijaros que esta de aquí... Ah, no, no, no. Sí, sí. Esta de aquí tiene el pico todavía amarillo. A ver si se le puede ver, ¿eh? Está cambiándole la tonalidad hacia el negro que suelen tener en la época nupcial. Y mira, en estos momentos tenemos dos garcetas grandes en la laguna. ¿Veis este que, bueno, No es del amarillo del todo, pero se le está volviendo ahora negro. Ese color típico y característico en la época nupcial. Dos garcetas grandes en estos momentos en las lagunas de Orueta, en las marismas de Gautegiz Arteaga. Preciosa esta garza también, esta garceta. Y bueno, comentaros que hoy, por ejemplo, las protagonistas están siendo estas garcetas grandes, pero también aquí, por supuesto, están las garzas reales, que también había hoy un par de ellas, solo que no soy capaz de verlas, a ver si las encuentro ahora en un salto, para que podamos disfrutar todas ellas. Han estado en este juncal de aquí, pero pues parece ser que han decidido irse. Nos vamos a acercar para ver esta focha y estos ánades reales alimentándose. Estamos a contrasol, pero seguiremos en busca de otras aves, pero fijándonos hoy, por ejemplo, en las garzas, que están siendo las protagonistas del día, ¿no? De estas garcetas grandes que están aquí. Pero como os decía, otro tipo de garzas también que se nos paran aquí. Por ejemplo, la garceta, hoy la garza real, la garceta común, la garcilla bueyera. Aves que os voy a enseñar en un momento para que veáis la diferencia entre esta que veis aquí, que es la garceta grande, el agro blanc, en catalá, y la garza branca, creo que es en... A ver, ahora mismo os voy a decir. El agro blanc, sí. Y la garza branca grande en galego. Ay, que se nos ha escapado. Pero vamos a acercarnos a la otra que está aquí, que no para de comer. Vemos como, bueno, que no para de intentar pescar. No sabemos si come, ¿no? Me comentan también la carne, la cangrejera, sí señor. La cangrejera también la tenemos entre nosotros, pero solo en migración. Muy difícil de verla además. Y os voy a enseñar también cómo es la cangrejera. A ver... Os voy a enseñar algunas fotitos de esta preciosa ave que es la garcilla cangrejera. Aquí veis una con ese característico pico amarillo, oye, azul, perdón. No tiene nada que ver con la garceta grande. Daros cuenta que la garceta grande tiene una altura de más o menos un metro y con el cuello estirado, pues bastante más. Esta es la garcilla cangrejera, Squacco Heron en inglés, Lertxuntxo karramarrosalea, Martinet Ros en catalá. Me preguntan que una tiene el pico negro y la otra no, y era eso lo que estaba comentando, que esa que tiene el pico todavía amarillento está metiéndose ahora en su aspecto nupcial, pero esta que tiene negro ya está totalmente en su época nupcial, con sus colores y sus plumas que están creciendo increíble. A ver si tenemos a Vetorillo. Pues también os tengo que decir que a Vetorillo sí que tenemos documentación y en alguna jornada de anillamiento, pues sí que cayó alguna Vetorillo, pero es un ave que prácticamente, uf, es dificilísimo de encontrarlo. Aquí, mira, podéis ver una garcilla cangrejera preciosa, con ese plumaje que tiene. Esta sería otra más de las garzas. Enseñaros también otras, ¿no? Como, por supuesto, esta que estamos estos días intentando a ver si la vemos. Yo ayer pude ver 7 de estas a las 7:30 de la mañana, además, de Garza Imperial, Purple Heron, en inglés, Lertxun Gorria, euskeraz, Agròs Roig, en català, y Garza Vermella en galego. Otra garza preciosa que aparece estos días entre nosotros y que espero que sigamos viéndola. No sé si hoy, mañana o cuándo, pero algún día de estos nos aparecerá. Por supuesto. Seguimos con otra preciosidad que también está entre nosotros, pero claro, lo que pasa es que hay algunas garcetas y algún tipo de ardeidas que solo las vemos de noche, como este martinete, precioso, como veis, con una pluma preciosa. A ver si encuentro alguna otra foto como esta. Un precioso martinete que veis ahí, con un sonido característico a las noches que parece un ladrido, como un... Hay algunos que me han comentado que parece que dice Juan. ¿Eh? Pues no sé si no me ha oído, pero parece que está sonando uno. Estas son unas de las ardeidas, que es la familia de las garzas y garcetas. Y bueno, me falta por enseñaros la garceta común y la garcilla huellera, también, que son comunes, bastante comunes aquí. Os enseño aquí una preciosa garceta común, con detalle, con una quisquilla además en el pico, como podéis ver. Aquí, mirad, el ojo, qué ojo tan precioso tiene esta garceta común. Un tipo de garceta que nos cría en una isla que está cercana, en la isla de Ízaro, y donde todos los años hacemos el seguimiento de esa colonia, ¿no? También está, por supuesto, la garcilla bueyera, que voy a encontrar una foto chula de ella, a ver, esta misma, que os va a encantar también, con su plumaje normalmente en invierno un blanco inmaculado, pero que en primavera nupcial se le cambian las plumas y le ponen anaranjadas, y una garza preciosa. Esta garcilla bueyera, que yo siempre digo que, para que nos hagamos una idea, pues cuando vemos documentales de África, ¿no?, que vemos a los rinocerontes, a los elefantes, pues estas son las que suelen estar posadas. Y fijaros ahora en el directo, con el cuello levantado, esa garceta grande que está en el juncal. Y bueno, os voy a tener que enseñar también, por último, otra de las garzas que tenemos, que aunque sea una de las más comunes aquí, a ver, es. Ahora vemos que el viento está pegando fuerte. Voy a bajar un poquito el micrófono, así. Y por supuesto tenemos a nuestra amiga la garza real, que antes he estado buscándola porque sé que hay dos o tres aquí mismo, ahora mismo en la marisma, pero ahora no se deja más que ver esta garceta grande que le veis ahí entre los juncos, andando tranquilamente. Y bueno, y comentaros que bueno, compañeros nuestros nos han mandado unas informaciones sobre las garzas increíbles, ¿no? Porque también son aves que están estrechamente ligadas a muchas culturas, ¿no? Y ha habido una cosa que me ha llamado la atención. Mira, sí, aquí en catalán es el Bernat Pescaire. Sí. La garza real, ¿eh? La garza imperial, el agròs roig. Y la garceta grande, el agrò blanc. Y el martinet ros es la cangrejera. El esplugabous Es la bueyera y el martinet blanc, la garceta común. Y comentaros pues que hemos estado hablando que de esta que está en el directo, voy a quitar ahora en un segundo la garza real esta, y comentaros pues que estamos hablando que es una de las garzas más grandes que nos llegan a nosotros, ¿no? Que con el cuello no así estirado, pues tiene cerca de un metro de altura, una envergadura de que llega hasta unos 70 centímetros. Pero he estado leyendo unas cosillas súper chulas sobre ardeidas y sobre todo comentaros que, por ejemplo, en la cultura egipcia, la garza, era un símbolo para ellos, era una deidad, ¿no? Y además creían que era además un ser que se había creado a él mismo antes de lo que es toda la creación del mundo conocido, ¿no? Y según ellos creían, mira, aquí se ve cómo está pescando ahora mismo un pececillo que se lo ha comido, ¡chac!, delante nuestro. Pues según ellos creían, con su canto dio paso a la creación de todo el mundo natural, ¿no? Y bueno, se le tenía como símbolo de renacimiento, ¿no? Y que también estaba relacionado con toda la simbología del ave fénix, ¿no? Los griegos, cuando tenían esas historias con el ave fénix, ¿no? Que renacía desde sus cenizas. Pues bueno, pues todo eso lo tenían los egipcios con la garza. Una garza que os voy a enseñar alguna fotito que he bajado. Como podéis ver en los jeroglíficos, también estaba representada, ¿no? Una garza que le llamaban Venu, y era esa deidad, ¿no? Pero una garza, además que, bueno, pues como veis, pues hemos estado hablando de tamaños, ¿no? Garzas grandes y tal. Asimismo, mirando este jeroglífico, parece una garza real. Hay otros jeroglíficos también, aunque sea muy pequeñito este, pero donde podéis ver el símbolo de la garza, del Venu, este que estamos hablando. Pero lo que más me ha chocado, bueno, aquí veis otro Venu que está ahí en uno de los murales que ellos solían representar en las tumbas, además simbolizado con el círculo del sol, de Ra, en la cabeza. Y deciros que no una deidad que además, según se cree, es increíble, pero se relaciona actualmente con un tipo de garza que ahora mismo está extinta, que vivió sobre esas épocas y se extinguió más o menos sobre esas épocas, sobre hace, según se cree, unos 1800 años. Hoy, perdón, más, me he confundido. 1800 antes de Cristo, quería decir, que era la garza Venu, una garza que vivía en la península de Arabia. Todavía se pueden encontrar fósiles, bueno, fósiles y esqueletos de algunas garzas que se cree, la garza Venu, que podía llegar a medir incluso hasta 2 metros de altura. Una ave extinta, o sea, muchísimo mayor que la garza más grande que existe ahora. Ahora mismo tenemos la garza Goliat, que aquí no está, por supuesto. Es una ave asiática que es terrible. Y una garza símbolo y deidad en Egipto, por ejemplo, que era símbolo de prosperidad, de renacimiento. Para que veáis también todas estas aves. Todas estas aves, la importancia que tienen también en nuestras culturas, ¿no? Y en este caso, por ejemplo, en la egipcia. Me dicen que no baje el sonido. Vale, lo voy a subir un poquito. Pero si sopla mucho el viento, las ranas nos piden el micrófono, entonces les suelo bajar un poquito. Y bueno, pues esto un poco sobre las garzas, garcetas, garcillas. Nos vamos a acercar. Hombre, vemos que la telaraña que hemos conocido hoy a la mañana ya está pillando también semillas, aparte de un montón de insectos, ¿veis, no? Un espectáculo también. Esta araña, que también nos ayuda, ¿no? Pues a librarnos de todos estos varios insectos que a nosotros no nos hacen mucha gracia, ¿no? Preciosas las arañas que viven aquí en el poste de la cámara, que también podemos observarlas desde esta cámara, ¿no? Vamos a acercarnos. Aquí a estos islotes para ver aves de lo más cercano que podamos, como estas cercetas, mira, a ver, aquí esta cerceta hembra, que la podemos ver con todo detalle, ya que está a escasos 3-4 metros de la cámara. Y podéis ver con el zoom a todo detalle el diseño de esas plumas, ¿no? Nos preguntan desde Bilbo, Enrique, a ver si en Ízaro, en la isla que hemos comentado, donde está la colonia de garcetas y de garcillas, a ver si tienen problemas de depredación con las gaviotas patiamarillas. Y en principio con las patiamarillas no hemos visto, o no sé, lo tendría que preguntar a la persona que lleva también el estudio más a fondo, pero no hemos visto que tengan, bueno, creemos que no tienen efecto. Sí que algún año, debido al asentamiento de una pareja de halcón peregrino en la isla, pues las garcetas comunes creemos que tuvieron que abandonar la isla porque las depredaban. Y hubo un año o un par de años en las que no criaron en la isla y se vinieron aquí al interior a poder criar. Nos dicen que son impagables estos primeros planos de las aves, pues tranquilos porque no tenéis que pagar para ver esto. Ahí, ahí. Esta focha también la vamos a ver. Además, ahora que le está pegando el sol, se puede ver como nada con esas patas preciosas que tiene. Ay, que se va a salir ahora y vais a ver esas patazas de esta preciosa focha que ha venido a forrajear. Fijaros qué preciosidad. Esta está ahora mismo en el restaurante vegetariano, alimentándose pues de la hierba, de esas acederas que hay ahí. Con esa hierba que, bueno, en esta época del año crece de una manera brutal. Ahí se le ve el ojo de color vino, con ese escudete blanco de encima del pico. Y bueno, ya hemos empezado ya a escuchar, aparte del viento y alguna gente que está trabajando, esos caseríos, pues algunas aves como el mirlo, que empiezan ya con el canto vespertino, ¿no? José también nos enseña ahí una focha blanca, una albina, que sacó, oh, sí, o lecística, que sacó en Santoña. Y parece ser también que nos pegan el toque para que empecemos con la retransmisión en euskera, y por supuesto que empezaremos, pero a menos cuarto, o sea que tranquilidad, que aquí todo se hace sin ninguna prisa y sin ninguna pausa. Y seguimos con este precioso itinerario que estamos haciendo, que como podéis ver hoy, pues faltan algunas de las aves que hemos estado viendo estos días, pero aquí podemos ver algunas otras, como ánades reales, basaateak. Fochas, Cigüeñuelas, que nos acompañarán también, espero, que el día de mañana. Y a todos vosotras y vosotros, pues comentaros que ahora vamos a empezar la retransmisión en euskera y que podéis seguir. Podéis seguirla, ya que seguiremos realizando el circuito y comentaremos las aves también, los nombres de las aves en todos los idiomas que podamos, ¿no? Que mínimo van a ser en euskera, castellano, catalá, galego, ya puede ser en inglés, por supuesto, y quizás alguno más, ya que también sabemos que hay mucha gente que nos está siguiendo desde Holanda, esperando a ver esas espátulas, esos lepelaar en holandés, que les están llegando ahora, ¿no? Que están ahora mismo en migración y que hoy a la tarde no las hemos visto, pero que bueno, quedamos a la espera de que se nos acerquen, ¿no? Y ahora, como todos los días, os voy a dejar con imágenes del Urdaibai Bird Center y espero que hayáis disfrutado, los que nos vayáis a dejar, pues de esta visita que hemos hecho a la Reserva de la Biosfera Urdaibai, hablando sobre aves. Otros días hablaremos también sobre historia, sobre cultura y sobre todas estas maravillas que podéis visitar en este lugar de la costa de Vizcaya, prácticamente a 40 kilómetros de Urdaibai, hoy de Bilbao, totalmente cerca, a media horita. O sea que cuando termine el confinamiento, todos estáis invitados a acercaros aquí. Y ahora os dejo con imágenes del centro. Eta arratsaldeon. Eta arratsaldeon danori, berriz ere. Eta hementxe jarraitzen dugu, oraintxe, itxaron aber, hemen lertxun batekin, lertxuneri buruz hitz egiten egon gara, eta hemen hegaz ikusten dugu lertxun. Ui, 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 bentxu. Oraintxe bai. A ber, a ber, a ber, a ber. Bai, lertxun gorria, garza imperial, gazteleraz. <laughs> Hortxe ikusten duzue ezkutatuta, oso urrun dago, eh? Baina, beitu, zer hobea? Emanaldi honekin hasteko, katxiz lapurra, a ber, enfokatzen duen. Lertxuneri buruz hitz egiten egon gara, eta halako baten ikusi dugu falta zitzaigun bat. Lertxun gorria lehenengo sartuko gara berau ikusteko. Ai, leska artean ikusten dugu hor ezkutatzen. A ber. Nola ikusten dan? Beitu, beitu, hor ikusten duzue, gaizki bada ere. A ber, hortxe, ai, orain ezkutatu egin da, baina hemen barruan, nonbait, bai, hortxe dago, guztiz kamuflatuta, badoa barrurantz, ai, ze pena, baina lertxun gorri bat ikusteko aukera izan dugu, justo, hegaz, ibili garenean, baina orain leskartean eta sartu da, eta beraz batek daki noiz aterako den. Baina, bueno, adi jarraituko dugu lertxun honetara. Lertxun gorria, garza imperial hortxe barruan sartu den. Erakutsiko dizuet argazki bat ere berea. Lehen ere erakutsi dut, eta baina bat holan ikusi daitekena hortxe. Hortxe bere zelakoa dan lertxun gorri bat, eta nola kamuflatzen dan leskartean. Ikusi duzuenok, suerte ona, eta beste, pentsatu hor barruan dagoela, eta a ber, suerte apurtxo batekin, gero berriz ere ikusteko aukera daukagun. Izatez, oso lertxuna elegantea, hemen ikusten duzue. Ikusi duguna hegaz momentutxu batetan nola sartu dan hona barrura. Arratsalde on Euskal Herri guztiari, noski. Oraintxe jarraitzen ari zareten, esango dut ehundaka pertsonari. Eta hortxe hasi dugu saioa lertxun gorri horrekin ezkutatu zaiguna, baina horrelakoa da. Abesti batek esaten zuen, horrelakoa da bizitza. Ba, bai, natura ere horrelakoa da, eta ikusi dugu hortxe leskadian sartzen. Eta gero egingo diogu jarraipen bat, ze gutxi gora behera badakit non sartu dan, eta ea ikusten dugun inguru honetatik, baina orain nik uste dut Leskartera sartu dala, oraintxe abesten zeuden igelen atzetik, eta orain konturatzen bazarete beitu, igelak isildu dira eta mikrofonoa gertu dago, Beraz, euren atzetik ibiliko da. Ikusten duzu zelako eguraldi ederra daukagun, zelako udaberriko itzela. Eta lehenengo eta behin, egunero egiten dugun moduan, ibilalditxo bat, Urdaibaiko biosfera erreserba honetako paisaiak ikusteko, konkretuki Goi Padurako irudi hauek, Gautegi Sarteagatik hasi, gure herri honetatik, herri benetan polita, ezagutzen ez duzunontzat, etorri zaitezte, ze hemen esku zabalik hartuko zaituztegu herri honetan, uste duzu zelako parajea daukagun. Telefonoa jota jo, baina orain momentuan beste gauza batetan gaude. Eta hemen ikusten ditugu ja hegazti batzuk. Lehen ere hitz egiten egon gara, baina hurbilduko gara ikusteko, baina lehenengo hau hegaz doan hau, nahi dut jakin zer dan. Segundo batetan, a ber, posible bada zer dan ikustia, ze lertxun baten antza izan du, baina ez, kaioa dalako, kaioa dalakoan dago, baina ez da kaioa. A ber, edo bai? Hortxe a ber, hortxe dator behera, ai! Kaioan hegaldirik ez dauka, baina bai, kaioa dalakotan dago bai. A ber, hortxe dator berriz, jarraituko dugu, ia guri artean gelditzen da, bai, kaio hanka horia. Axentek ere esaten digu hoy día de garzas, da bai egia, gaur, Lertxunen eguna esan genezake, ikusiko dugu hementxe tita baten bat, gero geldituko gara berarekin, eta azalpen guztiak euskeraz ematen, lehen eman ditugunak, baina hemen lertxuntxo handia. Gainera euskeraz izen nahiko berezia dauka, lertxuntxoa, nahi du lertxun txikia, baina lertxuntxo handia, ba, lertxun txikia handia izango litzake, ezta? Ai, barkatu, bai, argazkiz euki dot hor eskegita, eskerrak batzutan zuek ikusten badituzue horrelako gauzak esan, eh? Dios, eta ia ze motatakoa dan Kung Fu Panda filmean agertzen den txoria. Uf! <laughs> Ez dakit ze filme dan, baina bueno, apuntatuko dut eta benetan, Mikel, esango dizudala, Kung Fu Panda filmea. Begiratuko dut. Hemen ikusten duzue, lertxuntxo handia arrantzan, bere lepoa luze luze egin da. Ea. Ai ba, biak batera. Beitu, hortxe batek, arrantzatu du, beitu ikusten da, hor, ontxe jan du. Bai, arraintxo bat harrapatu du, eta hemen, lertxuntxo handi bi, bata bestearen parean. Bai. Eta fijatu zaitezte, baina batzutan bere lepoa uretarantza botatzera doazenean, buztana mugitu egiten zaie holan ikara baten antzekoa sartzen zaie, eta tzak! Bota egiten dute. Aupa Julen, badirudi grulla coronada edo kurrillo erregea uste dut deitzen dela, bitxu bitu, eh? Hor filman agertzen dena, ezta? Eskerrik asko benetan, parte hartzen duzuen guzti hori. Ze benetan laguntzen duzue izugarri. Hortxe, lertxuntxo handia. Eta jarrai daigun lehenengo, gero bueltatuko gara, lasai, denbora dago eta. Jarrai daigun lehenengo, ikustera nola gelditu zaigun zerua gaur arratsaldean. Goizean hasi gara, hasi dugu guztiz oskarbi. Gero bat batean total lainotu jaku. Belainoak eta laino baxuak eta agertu zaizkigu. Eta gero berriz hasi da gutxika gutxika lainoak saretzen hasi dira eta orain ikusten duzue zelako eguraldia. Hemen ere beti gelditzen naiz, eta lehen ere gelditu naiz ikusteko gure armiarmaren sarea. Ja lagun bat daukagu hementxe zulotxo batetan ezkutatuta, eta hortxe egunero egunero sare bat eratzen du, eta sare horretan ikusten duzue zelako eltxo, moskito piloa harrapatzen dituen. Ez dakit dena jateko aukera daukan, baina behintzat hortxe. Armiarma sare polit bat ere kameraren parean. Eskerrak behintzat kameraren aurrean ez dela jarri, ez dela arazoak izango genituzke. Eta ikusten duzue beraz, zelako, ahí ba, hemen goian, ah ez, hau ere, armiarmaren parte da. Ikusten duzue nolako eguna gelditu zaigun, hori bai. Lainoteria izan duguna hegoalderantz joan jaku, hego mendebalderantz, hortxe ikusten duzue. Azkenengo laino brintzak urrun hego ekialdean, o hego mendebaldean, barkatu. Hurbilduko gara gutxika gutxika inguruan ditugun hegaztietara. Eta lehen esandakoa, marea oraintxe momentuan behan dago, eta marea behan dagoenean badira hegazti batzuk, sarritan hemen izaten ditugunak eta gaur goizean hortxe egon diranak, baina jatea gustatzen zaiena kanpoko itsasadarrean. Eta Hemen, danon aurrean, ia-ia egunero ikusten dugun zertzeta bat, arra. Zertzeta. Xarxet komu katalanez. Uste dut galegoz cerceta komun dala. Euskeraz negu zertzeta. Common teal, ingelesez da negu zertzeta, ze bueno, guk neguan ikusten dugun zertzeta da. Badago beste bat, udaberrian da udan ikusten duguna, migrazioan bakarrik, uda zertzeta guretzako, zertzeta karretona deitzen dana. Xarrasclet, katalanez, edo cerceta do estío, deitu, galegoz ere, berdina, baina hau ez, eh? Hau ikusten duzuena, bikote bat, negu zertzetarena. Jarraituko dugu. Ia beste lagun batzuk aurkitzen ditugun bidean. Eta, claro, hemen egunero ikusten ditugu, baina hauek ere bere momentua eskatzen dute, eta hementxe kopeta zuria, gero ea aukera daukagun gertu-gertutik ikusteko. Basate emea, Ánade Real hembra, Ane Colbert, katalanez. Eta Labanko, galegoz, Labanko emea eta Labanko arra, basate ar benetan polita. Eta hemen jaitsiko dut apurtxo bat mikrofonoa, ze txakurra hauzi eta hauzi edo zaunkaka dago. Eta hor entzuten dugu, ui, oraintxe ere entzun dugu hor lertxun antzerako bat, bai, hortxe entzuten da. Eta, ez dakit lertxun gorria ez ote dan izango. Bai, antza bai. Saiatu, ez dakit, normalen hori hegaz egiten dutenean egiten duten doinua da. Beraz, saiatuko gara gero hurbiltzen. A ber, zerbait ikusten dugun. Hortxe entzuten dituguna, eta orain lertxun euskara ere fondoan entzuten da. Fijatuko naiz aber etortzen dan. Hegaz eta hegaz ikusten baldin badut, hurbilduko gara. Gaur behintzat, goizean ere hortxe, bai, gure gainetik, ontxe, nun noaitetik, eguzkia, a ber, ontxe pasatu da hortik. Ah, ba, ez dut eduki aukerarik ikusteko nora joan dan. Ba, bueno, agertuko da. Gero egingo dugu biratxo bat, zerutik, eta galdetzen didate ea hona agertzen diren hegaztien artean liskarrik ete dagoen ala ez. Bueno, ba, erakutsiko dut, liskartxoren bat, bale? Atzo ere erakutsi nuen, baina benetan politak diran liskarrak dira. Eta adibidez bat erakutsiko dutzuet. Espezie berdinekoen artean, eh? Segundo bat. Erakutsiko dutzuet. Baina lehenengo protagonista jarriko ditut bistan. Bueno, hemen ikusten dituzue zeintzuk diran protagonistak. Hemen ikusten dituzuen kopeta zuri lasai hauek normalian liskar itzelak sortzen dituzte, beraien artean batez ere. A ber, dauden hemen geldi-geldi batzuk, ez, ja, atera dira, hemen uste dut batan bat dagoela, a ber, bai, hemen uste dut bat belar janian dabilela, beraz, beitu, hemen ikusten dituzuen kopeta zuri hauek nahiz eta oso lasaiak dirala eman, erakutsiko dutzuet zelako liskarrak sortzen dituzten beraien artean. Eta hortxe pantailan ikusiko duzue bi kopeta zuriren arteko, ez, hiru. Haserrea, boxeo partida bat ematen du. Hortxe hirugarrena agertzen dana ere, bata besteari saiatzen dira urperatzen, bere hainkekin, oso oso bortitzak dira. Hori, liskar bat adibidez, espezie berdinen artean. Normalean, liskar horiek izaten dira, batez ere lurraldea eskuratzeko, bikoteak eskuratzeko, baina normalean ez dira gaizki amaitzen, eh? Bata besteari oso harro eta harroputz jartzen dira eta ez dute inongo bestelako ondoriorik. Baina badira beste liskar batzuk, erakutsiko dutzuet ontxe adibidez. A ber. Beste bat. Aspaldi grabatu genuena, eta hau beste liskar mota bat litzateke. Da, espezie batek beste bat jatea nahi duena, eta liskarra sortzen da, baina ontxe ikusiko duzue arrano txiki batek nola mika bat harrapatzen duen jateko noski, eta liskarra sortzen da bere mikaren familiaren artean. Hortxe ikusten duzue liskar bat, baina horre hankartian daukana, atzaparren artean daukan mikak, liskar asko egiteko aukerarik ez dauka. Hemen arrano txikia, águila calzada, gazteleraz, eta hemen ateratako argazkia. Justo, justo, hortxe beste liskar bat, gogoratzen ditudanen artean, Eta badauzkagu beste batzuk, elkarrekintzak batzuetan besteen artean, adibidez baita ere erakutsiko dutzuet nola lertxun batek eta ubarroi batek mantentzen duten liskarra angila handi bat, angila itzel bat jateko orduan, hortxe ikusiko duzue. Angila itzel harrapatu eta hortxe itxaroten lertxuna albo batera eta ezin jat da ubarroia. Beste ubarroi batera hurbiltzen da eta horrelako liskarrak noski izaten diala janariagaitik batez ere. Eta azkenean, batak edo besteak irabazten du eta jango du edo elkarbanatu egingo dute. Baina inoiz ez dugu pentsatu behar, hortxe ikusten duzu lan egin dion frente, inoiz ez dugu pentsatu behar, bueno, ez ditugu pentsatu behar liskar hauek gure ikuspuntutik, noski. Guk ere zer egingo genuke janari faltan, eta zelako liskarrak sortzen ditugun guk, batzutan zentzugabeak. Ia gaur badaezpada pasadatxo bat egingo dut ur gezatik, hemen fondoan ikusten duguna, bai, Uroiloa, aspaldi ikusi barik, hortxe ikusten dugu, ertz horretan, urruti dago, Baina ontxe ateratzen uroilo polit bat. Euskal Herri osoan, edozein, ur ingurutan agertzen den hegazti benetan polita, Gallineta, gazteleraz. Kopeta zuria gazteleraz fotxa, F-rekin. Common coot, ingelesez, demo negro, galegoz. Ta egingo dut horrelako ibilbidetxo bat, a ber, kasualitatez, bueno, hemen Kaixo esango diogu gure ardieri ere, gure laguntzaile oneneri, eta jarraituko dugu baina hemen eskina honetatik ia lertxungorria kasualitatez bada ere, badakit oso zaila dela, eh? Baina agertzen dan ikusteko. Behintzat ikusi dugu. Oin, momentutxo bat izan da, baina. Bazpada. Aunque egia esan, izaten duen kamuflajearekin, bueno. Hemen ez dut ikusten. Sartu da horrelako barrenuneratxo batetan, hemendik inguruan. Baina askotan hegazti hauek oso kamufla, hementxe barruan sartu da. Bai, hemen izan da, sartu dan lekua, hurbilduko gara, badaezpada. Baina nik uste dut hortxe barruan egongo dala, eta nozi peñan lepoa altxatuko du hor, baina ikusteko oso zaila. Gainera, beitu, erakutsiko dutzuet, grabatu genuen bideotxo bat. Benetan polita jakiteko nola arrantzatzen duen hegazti benetan bitxi eta polita honek. Argazkiak erakusten ditut batzutan, baina orain ikusiko duzuena da bideo hau. Hortxe ikusten duzue, ui. Burua jan zaio, baina ez da sartzen, oraintxe. Hortxe ikusten duzue, eta oso kuriosoa da ze dauka oso kamuflaje ona, eta hor leska artean eta beste leska bat ematen du aurretik frentetik begiratuta, eta lepo luze horrekin, gainera lepo luze hori zerbait ikusten duenean mugitu egiten du albo batera eta bestera, eta ematen du haizeak ematen dion, beste adartxo bat dala, baina fijatu zaitezte gorputza mugitzen, baina burua leku batetan guztiz geldi. Ikusten duzu, eh? Sugearen itxura, hegazti benetan polita eta elegantea. Lertxun gorria. Lehen, holako zistatxo, segundotxo batzutan ikusteko aukera izan dugu. Baina orain kale egin digu, edo leskadian zihar sartu da. Galdetzen digute hemen Amirrek, ea hortxe hemen dauden ardiak, ia beti hemen egoten diran, da ez. Ontxe neguan, bueno, neguan eta bai, igo genituen gora, goiko belarditara, goiko landetara, baina udaberrian eta udan hementxe egoten dira, bai. Eta ez dakizu zelako lana egiten diguten inguru honetan latxa buru beltz hauek. Egia esan, leku hezea izanik, hanketatik bai sufritzen dute mendietan baino gehiago, baina hori da gure erronka bat, hortxe behin baino gehiagotan garbitu behar dizkiegu apatxak eta zaindu. Baina bestela ikusten duzue zelako laguntza ematen diguten, batez ere padurako belar goxo hau jaten. Hori bai, gero gu ere sartu beharra izaten dugu, ze badaude landare batzuk, adibidez, hemen asunak ikusten dituzue, asuntza itzelak daude, oso leku nitrogenatua dira eta nitrogenoa eskatzen duten landareak, horiek ez dituzte jaten, asunak eta. Beraz horiek guk ihiak eta desbrozadorearekin be bai lagundu behar ditugu kentzen, baina benetan ongi moldatzen zaizkigun ardiak. Horrelako lekuen kudeaketarako nik benetan aholkatzen ditut. Gainera ez dakit zergatik, baina hauek oso, oso, oso onak dira. Onak dinot formalak, gurekin behintzat. Eta saiatzen gara gu ere beraiekin formalak izaten, noski. Jarraituko dugu. Eta gero esatea ere txabola bat daukatela, eh? Ez daudela nahi dutenean, euria danean eta bertan txabolan sartzen dira eta gu saiatzen gara goizero bentzu apurtxo bat ematen. Eta noski, tokatzen zaien egunetan, ontxe ikusten ditugu enarak, uretik rasean pasatzen, ura edaten, da seguruenik hortxe dauden intsektuak eta harrapatzen. Hortxe ikusten ditugu, ontxe ere agertu da, ze garai hauetan, paduratik hainbat intsektu hegalari ateratzen dira, beraien larbak kanpora urtetzen dute, eta hortxe izaten da pagotxa horrelako hegaztitxoentzako, ezta? Jarraituko dugu, hurbilduko gara Linikolen irlatxora, ja, gutxi gora bera lekuak ezagutzen eta ere joango gara, eta ikusteko adibidez, beitu ze polita, hemen zertzeta bikotea eta kuliska ilun hirukote bat, kuliska iluna, limikola benetan polita, oraintxe ikusten dugu migrazioan oso urrutira joaten den limikola, abi eitera, Andarrios grande gazteleraz, biluriko alinegro uste dut dela galegoz, xibita katalanez, eta green sandpiper ingeleraz. Hemen zertzeta birekin, limikola benetan politak eta elegantiak. Eta ostras, hor atzean entzuten nabil, eta denbora guztian nabil entzuten erreklamo bat, ez osoarena, atzerago, eta uste dut amiltxoriarena dela, holako Ai, bai, eskerrak abisatu mesedez, me avisáis si es que me dejo las imágenes que a veces al tener en otra pantalla no me doy cuenta. Eta hemen berriz ere esango dizuet orain hobeto ikusten duzue. Kuliska iluna, 3, Andarrios grande, gazteleraz eta esan dugu moduan, Xibita katalanez eta Biluriko alinegro, noski, galegoz. Zuek abisatu, inongo arazorik barik, eta nik kenduko ditut argazkiak ze batzutan ahaztu egiten zait eta. Eta hor atzean, egon naiz esaten entzuten nuela erreklamo bat hegazti batena, eta uste dut amiltxoriaren erreklamoa zala. Jarriko dizuet entzuteko, eh? Bai amiltxoria eta bai hemen kuliska zuri bat, hortxe momentuz bakar bakarrik, beste limikola polit bat, baina lotan. Hemen hirukote bat, bata etzanda, eta beste biak ere deskantsuan. Limikola polita hauek gainera, bueno, hankak eta bai mokoak eta dauzkate adaptatuta paduretan ibiltzeko, ur sakonera gutxiko uretan eta janaria bilatzeko, eta mokoak dituzte gainera, ornogabe desberdinak harrapatzeko moldatuta. Badaude hegazti batzuk, adibidez kurlintak, moko izugarria daukana luzia, eta hortxe ibiltzen da, lokatzetan zehar sartzen, eta azpi-azpian dauden zizariak eta harrapatzen, itsasoko zizariak noski. Eta hegazti hauek, nahiz eta oraindik gure artean ikusi, hemendik gutxira, nik uste dut aste gutxi barru, pare bat aste barru ja, ez ditugu ikusiko gure inguruan. Ze iparraldeko lekuetara arte joango dira, hauen habia egiteko lekua, bueno, oso oso iparrekoa da. Eta erakutsiko dutzuet, aber, ahal baldin badot. A ber, hegazti hauen zer nolako lekuetan egiten duten habia. Hortxe, Ikusten dituzue, kuliska zurien habia egiteko lekuak. Ikusten duzue hor, Eskandinavian batez ere, Siberiarantza Errusian, hor puntotxo batzuk badaude Europan ere, baina eta beste batzuk, beste populazio batzuk Eskozia iparraldean. Guk hemen eraztunduta dauzkagu, eraztuna jarrita, koloretako eraztun batzuk, eta beraiek erakutsi digute nola guk hemen eraztundutako hegaztiak ikusi izan diran Norvegian Tromsø hiritik gertu. Bai. Jente askori badakit Tromsø, badakit baten, hola, futbol partidu bat edo egon zala hor, ez dakit Athleticeren kontra edo norbaiten kontra jokatu zuela, nik ez dakit seguru, eh? Baina hortik, ematen diogu, ez da, belarrira. Hemen kuliska zuriaren migrazio, oi, ugalketa lekua. Eta leku horietan oso habia politak egiten dituzte lurrean, tundran eta leku zabaletan, belardietan. Beraz, hemen kuliska zuriak. Azkenengo egunak izango dira ere hauekin gozatzeko. Eta ia txirria ibiltzen da, da bai, txirriak bai ibiltzen dira, baina gainera beitu, esango dutzuet, datorren ostegunean seguruenik goizean ez dugu emanaldirik izango, ze hemen ikusten dituzuen irla hauek garbitu beharra daukagu, ze zenbat eta landaredi gehiago hegaztiak gutxiago erabiltzen dituzte irla hauek, eta noski hemen ardiak ez ditugu sartuko, koitauak. Beraz, orain ja lanean hasteko aukera daukagun honetan, sartuko gara padurako mantenua egitera. Eta bihar seguruenik azalduko dizuet zertan datzan mantenu hori, ze zuek hemen ikusten duzuena, ez pentsatu berez dagoen gauza bat dala. Honek mantenu bat eskatzen du, lan bat, kontserbazio lan gogorra. Hemen kopeta zuria. Eta guri ere tokatzen zaigu sartzea, eta nahi baldin badugu horrelako hegazti, beitu, hemen gure lagun bat, ipar-iparreko beste lagun bat, bai. Agate txistularia, Ànec xiulador, katalanez, eta Ana de Silbon, gazteleraz, eta Asubion, galegoz, Huillon. Ingelesez. Hemen agate polita hau, oso iparreko hau ere, eta beti esaten dugu agate txistularia. Eske, danok pentsatzen dugu sarritan ahateak kuak, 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 kuak egiten dutela, ba ez. Gehienak ez dute hori egiten. Honek adibidez, txistu joten du. Txistu joten du, eta hemen bere doinua, entzun. Hori, ahate txistulariak egiten duen doinua. Izatez guk hemen izaten ditugu pilatxo bat, negua pasatzen, baina ez dakigu zer gertatu zaien honi, eta aspaldian joan dira ja bere kide guztiak, hilabete baino gehiago, baina hau gelditu da hemen, da ez dakigu arazorik daukan egoeren baten, edo batek daki. Bueno, guk onartzen dugu, Ze alaitu egiten digu, basaten artean, apurtxo bat horrelako hegazti bat ikusteak ere. Komentatzen didate hemen laiok, ea lehengo egunean ikusi genuen kuliska zurio bat, bi egon ziran eraztunekin gu jarritakoak, duela 10 urte, ea alde egin duten, da, litekeena da alde egitea. Baina ziur ez dakigu hori egia. Jarraituko dugu, apurtxo bat. Hurbilduko gara ere urrunerantza begira, ber beste mota batetako lertxunak eta ikusten ditugun. Ze migrazio hau, udaberriko migrazioa ere lertxunen migrazioa izaten da, eta edozein egunetan edozein motatako lertxunak ikusteko aukera izaten dugu hemen Oruetako urmael honetan. Bueno, kaixo ere esango diogu egunero gure artean dagoen Ubarroi gaztetxo honi. Ubarroia, beste hegazti bat, naturako, bueno, portento bat, esango genuke dala. Oso gai hegaz egiteko primeran, gainera. Kostatzen zaio, batzutan, hartzea abiatzia uretatik. Gero izugarria murgiltzen, oinez ere moldatzen da, baina arrainak nola harrapatzen dituen beraien atzetik, uretan, murgilduta. Benetan hegazti itzelak, hurbilduko gara ere Mokozabalen uhartera, baina oraintxe hutsik, komentatu didate gainera Holandako lagun batzuk nola mokozabalak dagoeneko batzuk iritsi zaizkien eta ja euren habiak egiteko koloniatan eta iritsi diran bertara. Eta nik, bueno, normalean ikusten dugunean migrazioa pasatzen dagoela hemendik eta mokozabalak taldeka gelditzen ari direla lehengo egunean eta ikusi genituen moduan, nik abisua botatzen diet, beraik ere jakitun egoteko, hemendik, pare bat egunetara hemendik pasatzen dana beraien etxean daola. Herbehereetan. Han bertan leipela deitzen diote mokozabalari. Baina orain uste dugu hortxe itsasadarrean egongo dirala jaten. Hemen murgilari arrunta, har bat, polita benetan, lotan, hemen ipintzen du, aber, ea ubarroiak sugea jaten duen zatika, eta, bueno, lehenengo, ez da suge bat da, angira bat, era, le estoy comentando a Nieves, a ver si el cormorán despieza. Normalmente sus presas no las despieza, inoiz ez ditu apurtzen, saiatzen da, baina normalean osorik jaten ditu. Las suele comer enteras. Y claro, hay veces que es imposible. Ezinezkoa izaten da, ze, tamainua izugarria izaten da, oraintxe jarriko dizuet berriz ere. Hay veces que ese cormorán es imposible que se coma esta anguila, ¿no? Os voy a enseñar ahora. Es que es prácticamente imposible porque es mucho más grande que ella misma, no? Bera baino handiagoa da, eta hortxe saiatzen da jaten, baina da aingira bat, Es una anguila, Bai, hortxe dago, saiatzen, aingira hori jaten, baina ikusten duzu ezinezkoa dela, bai ubarroiarentzat eta baita ere lertxunarentzat ezinezkoa jatzea. Bai, eta gainera, zuk esaten duzun moduan, Nieves, normalean ubarroiak egiten dutena da, kostaldean eta hartzen dute, eta hemen erreka horretan ere sareak egiten dituzte euren artean. Jarriko dizuet ubarroia, honan hitz egiten hauen bitartean, jakiteko zeri buruz ari garan, hemen ubarroia, buztarroixe, urerroia, yep. Hortxe, eta normalan egiten dutena da, taldetan juntatzen dira, eta joaten dira arrainak leku batera eramaten, Guk hemen eduki genduen, esaten genduen pizti faktoria zala, ze ubarroiek ikaratuta ekartzen zituzten arrain pilotxo bat, arrain txikiak ekartzen zituzten horrelako kanaltxo batetara, eta bueno, hori izaten zan pagotxa, ez bakarrik ubarroientzako, bai lertxunentzako, bestelako hegaztientzako. Eta hemen ikusten duzu hor saiatzen, zelan jaten hori aingira handi hori, baina ezinezkoa. Beitu hortxe ikusten duzu, eh? Ze, bera baino handiagoa da. Leku guztietatik oratu nahi du, baina ez da kapaz. Eta azkenean, hortxe ikusten duzuen anguila, lertxunak ere eraman zuen. Ikusiko duzue. Koitadu honek ezin izan zuen. Eta azkenean, lertxuna ere hurbiltzen da, ubarroia nekatzen da, eta zak, hemen lapurreta. Eta gutxika gutxika, inork ez dakiena moduan, tikitaka, tikitaka, gordetzen du hor uztai belarren artean, eta bera saiatuko da jaten. Baina berak ere ezin. Horrelako tamainoko aingira jan. Azkenean, hurbildu ziran zingira mirotza, hurbildu ziran kaioak, eta gutxika gutxika hortxe egon ziran aste oso bat, aingira bueltaka, baina kaioak eta zingira mirotzak bai, ja zatitxoak kenduta, zatitxoekin gai izan ziran angila tzar hori jateko. Egia esango dizuet, baina 60 zentimetro, 70 zentimetrotako aingira potoloa, beso baten tamainokoa zan. Horrek eman zuen, bueno, zelako jokua, hemen ibili ziren hegazti guztien. Beraz, hortxe ikusten duzu, eh? Eta hemen galdetzen digute, ia zein dan lagun hau, saiatuko naz. A ber, itxaron, eh? Ikusten. Eta itsasertzean ikusten da. Baina ez dut ikusten, a ber. Ez. Eta oraintxe kenduko dut. Oso ondo. Ba ez naiz kapaz ikusteko zer dan. A ber, handitzen baldin badut ere. Ah, bai, ekaitz, uste, bai, ekaitz txori bat dela izango nuke. A ber, ikusten, ze, oraintxe bota digute argazki bat, eta uste dut ekaitz txori bat dela. Ez dakit zelan jaitsi behar dudan hortik, baina bai, galdetuko dut ere, ba, gure laguneri, ea hor ikusten dutena ekaitz txoria izan daitekeen. Bai, ba, beitu, egon naiz begiratzen argazkia eta zelan txikitan eta txikia ikusten eta gainera kostaldean lehenengotan pentsatu dut ekaitz txoria zela, bai? Baina uste dut txikitxoa dala eta ez dakit ez bada buztangorri ilun bat, ar bat. Bai, oso txikitxoa ikusten dut. Ekaitz txoria izan zitekeen, baina ez diot ikusten mokoa eta holan antzerakoa. Hemen esaten digute ere, lehengo eguneko basurdeak noski jango zutela. Eta hemen ikusten da kaio baltza, hemen ere badaukagu. Untxia jaten, eta bai guk ikusi dugu arratoia jaten ere, kaioa, eta lertxuna ere, noski. Eta ez dakite zerbait grabatuta izango dugun, baina seguruenik, erakutsiko dizuet egunen batetan. Bai, niretzako bai Julen. Bai. Buztangorri iluna dala esango nuke. A ber, ez dakit hemen, ez daukat hemen, baina badauzkagu, bueno, ikusten lehengo egunean horrelako kaio batek ere jan zuen, gure aurrian arrain, bueno, aingira itzel bat, eta hortxe egon zan, ezin irentsi, hainbat denpora. A ber, saiatuko gara, hemen dago, bai, txan txan berriz ere, ja bukatzen joateko. Lertxun, hala, hortxe ikusi du baitu, hortxe jan du baita ere kiskilatxo bat edo zeo zer. Ikusi ezazue Piropipok bota duen bideoa, kaio beltza untxia jaten. Hemen kaio beltzak gutxi daude, baina Izaroko irlan badago bikote bat habia egiten duena. Eta lertxun, lertxuntxo oh, lertxuntxo handi honekin nik neuk gero arte esango dizuet. Gero arte edo bihar arte izan daizuela oso arratsalde ona. Eta bihar ere nahi baldin baduzue hementxe hamaikak inguruan edo hamaiketan hementxe egongo gara beste gai batzurekin, eta ea zer sorpresa dakarkigun Urdaibaiko Biosfera Erreserbako padura honek. Eta benetan, eskerrik asko zueri guzti, guzti, guzti hori gurekin bat egiteagatik, eta bat egitearren, ze benetan zuen galderak eta zuen aportazioak egiten dituzuen, aportazioa bai argazkiak, bideoak eta emanaldia askoz ere erakargarriago egiteko balio dute. Bestela ni bakarrik hitz egiten apurtxoa sosoa izango litzake. Gainera, bakoitza leku batetakoa garerez, hortxe bestion esperientziak ere ikusi genitzake, zer gertatzen dan beste inguruetan. Beraz, oso handi bat eta besarkada handi bat dan hori, eta bihar arte dan hori.